Pero lo que se ha tocado de la reforma laboral es tan irrelevante que es que yo digo, pues oiga, pues se lo podía haber ahorrado. Espainiar gobernuaren, COE patronalaren eta komisiones eta UGT sindikatuen arteko akordioak ez du PP-ren lan erreforma indargabetu. Bestera batera esan da, orduko bera finkatu dute, urteetan agindutakoaren kontra. Hortaz, Mariano Rajoyren lan erreformaren 185a aplikatzen jarraituko digute, besteren artean kaleratze libre eta doakoa. Kaleratze kolektiboen erreztasunak mantentzen dira, eta edozein langile kaleratua izan ahalko da 33 egunetako kalte ordain bajua ordainduta. Kaleratze kolektiboetan lan agintaritzaren papera ezabatua mantentzen da eta kaleratzeetan tramitazio soldatak bertan bera jarraitzen dute. Estatu mailako lan hitzarmenek aplikatzeko lehentasuna izanen dute Euskal Herriko hitzarmenen gainetik, lan harremanetan estatalizazioa ezarriz. Beste modu batean esan da, komisiones eta UGT sinatuko dituzten baldintzak azkarrak pairatzen jarraituko dugu. Hau da, estatuko hitzarmenean debekua ezarri dezakete hemen negoziatzeko aukera, edo hemen negoziatzen diren edukiak murriztea ere bai. Honetaz gain, enpresa hitzarmenak sektoreko hitzarmenetan esartzen diren baldintzak okertzeko aukera izango dute soldata izan ezik. Langileontzat prekarietatea eta enpresarientzat malgutasunaren logika mantentzen da. Enpresak langilei malgutasuna eta mugikortasuna inposatu diezaieke, eta aldi berean bere kabuztuko egin diezaieke lan hitzarmenean ezarritakoak betetzeari. Bi hobekuntza besterik ez ditu. Alde batetik, ultraaktibitate mugagabearen berreskurapena. Alegia, hitzarmen berria negoziatu artean aurrekoa indarrean mantenduko da. Hala ere, gure herrian ez du ia eraginik izango. Bertan borrokaren bidez, lortua bai dugu neurri hori. Aldi baterako kontratuek sortzen duten behin-behinekotasunari aurre egiteko omen diren neurri batzuei propaganda handia emantzaie. Obra kontratuak kentzeaz asko hitz egin da, baina kontuz, patronala ari denean kontratu bakarraz ez dago pentsatzen ari prekarietatearekin eta behin-behinekotasunarekin bukatzea. Justo kontrakoa nahi dute. Aldizkako kontratu finkoak eta ekoizpen baldintza kontratua zabaltzeko aukera ematen du lan erreforma hau. Hala ere, esan bezala, estatistikak makillatzeaz gain berrikuntza gutxi. Kaleratzeetan aldaketarik eman ez denez, litekeena da langileak hobekuntzarik ez ikustea. Lan erreforma honekin, enpresa buruek alan erabakitzen dutenean, edozein langile kaleratzen jarraitu ahalko dute oso merke. Borrokarako unea da, bertako lan harremanetarako esparrua indartzeko garaia. Baditugu proposamenak, lankode propioa, gizarte segurantzako lege propioa. Eta bide horretan, prekaritateari aurre egiteko sektore arteko akordioak. Patronala eta gobernuak interpelatzen jarraituko dugu. Borrokan jarraituko dugu hemen, Euskal Herrian, posible egiteko Madrilen ezinezko den hori.